Arratsaldean eta ongi etorri gaurko saiora. Orain dela 30 urte hasi ziren bertso eskolak Araban eta hori ospatzeko Arabako bertso elkarteak antolatu du 30 Arabako bertso eskolek 30 urte 11 opari. Eta horren barruan gaurko saio hau eta Araban egongo diren beste hainbat. Beste barik gaurko bertsolaria Xabi Goa. Serapio negu gorria pasa duzu, gaixo-gaixorik. Lehenengo bizkarreko mina zala, gero estule, gero sukarra eta horrela. Udaberria bere ez da hobeto hasi. Berriro zaude hobean. Baina, bueno, tira, gaur risite eukidozu. Xabi, apaiza. Lehenengo bizkarretik egon zinen txarto, eta gero sukarra ta gainera asko, apaiz naizen moduan anima beharko, hori adina da eta ez da inbesterako, hori adina da eta ez da inbesterako. Apaiza etorri zait, zerbaiten galdea, eta ez diot topatzen behar dan aldea. Hemen ondoan daukat apaiz edo belea, eriotza hor laster dudan seinalea, eriotza laster dudan seinalea. Zutartu behar hori aizu aintzat, oraindik asko duzu, ideia hori daukat. Mina lekudanetan baina ondo gauza bat, mingaina ondo duzu kejarako behintzat, mingaina ondo duzu kejarako behintzat. Erakutsi didazu dakizun apurra, apaizak esaten du betiko gezurra, oraintxe dizudana Kristoren pildura, zu daukazu mingaina ta duzu muturra, daukazu mingaina ta duzu muturra. Animatzen etorri, ta jarri nau ero, bete kejatzen hasita Serapio bero, pasatuko da dena, pasako da edo, hiru Ave Maria kantatu ezkero, hiru Ave Maria kantatu ezkero. Errezatzeko beraz dut okasioa, horrek izangoa du bere balioa, orain hobeto nago gauza serioa, ederto eman didazu bere inflazioa.